zuen. Bueno, gazta ekologikoak, probatuko dut pixka bat. Bai, lasai. Hori da azule. Claro, azul, osea, Hemen bataren erraten da azule. Jendea batuan dire urdina. Urdina. Gazna urdina da behi gazna eta esne gordinez ekologikoa da. pixkat fuertea, baina... Bueno, Ni gustoko dut horrela, badauka bere zaporea eta jendea, bueno, eske da kolorea bezala, ba, jendea erraten da suabiena da edo errezena, hori fuertena. Hori da bakoitza bere moduz. Claro. Eta gero, ekologikoa ekoiztearena, osea, pixkat zailagoa da edo nola zabiltzate? Bueno, zaila da, baina, bueno, ez da, bueno... Beharrezkoa, ez? Beharrezkoa baita ere? Beharrezkoa da, bai, bada. Orain ja, jendea ja egiten ari da, ja, orain. Hori da. Noen ekoizten dituzue gaztak? Ze herritan edo, non duzue? Erratxun, bai. Bai, Bordando Erratxipian egiten dugu, hemen. Ikusten da baserrian, ondakagu gaznatik idakagoa. Bale, eta bauzue azule eta zein da beste hau? Probatuko dut. Da ondua eta da eskala lau hilabete eta bai, berdina da esne gordinez eta ekologikoa. Oie, ba primeran, abertzatzen duzuen pila bat, nola dijoa goizka? Ba, ongi, eta gainera gaur da eguna, osea que, bai. Egun polita bastandarrentzat, Eta bai, jendea, izton jente badago eta bai, ohitura badago. Oie, pues a tope, animo salmentarekin eta ongi izan. Esker mila unitz, Lakoren doinu honekin, egingo dugu alegin, konformatuko ginak ez zuek mugitzearekin. Erritmotek mexikarrak, badu nahi hainbeste garra, flakok nola jotzen duen gurekin ezin konpara. Ebra, altza! Hori, txasari! Ez zaituzte asko ezagutzen baztanen, baina hemen zaude salmentan. Bai, pixkat, bai, nire gauza bastane saltzen dira. Baina Bai. niri ez naute saltzen, klaro. Claro, ezagutzen zuten gauzak, claro. Hoxe da. Eta adibidez zer da, oda txikiendako horre... Hau da, lasaigarri bezala, edo mantatxua erabiltzen zena, lehen goitura omentzan batak ematen zuen, eta bat umea usten zitzaion, eta orduan aman usaina, edo, baina, bueno, jostailu bezala... Claro, kuriosoak dira, gero eskuz eginan guztiak, zuk egin egin duzu. Egiten nahi nahi antxe bertan. Orain egiten izan da? Olagarro bat hain ez egiten bai. Eta zera txikia honekin? Makina honekin? Ez. Vale. Claro, ni pentsatzen nuen, jo, igual, atretzo. Atretzoa behar da baita, claro. Jendia gelditzeko. Claro. Hala, kuriositatea sortzen bali madu zerbait, pues agian norbait pikatzen du. Hori da, marketing puro duro. Hori da, totala. Ze guai, bai, kriston lana duzu hemen, eta gero, eskuz egindako guztia, beste balio bat baita. Baita, hala da. Askotan ez gea konturatzen, baina hala da. Bai. Balio gehiago dago. Oye, pues a ver, nola dijoan salmenta? Bueno, eta beste lagun politxe pasatuko deu. Oye, hori... Dena ezin dugutxula horgak ikusi, baina... Ja, kriston, oiek ere... Dute pixka bat, bai. Eta bestela, mendikanun batzuta argazkiak ikusiko ditut, eta... Edo xaloako erreportaia. Grabatu ditugu karroza guztiak. Bale, pues orduan, bale, ikusiko dut. Ikusiko duzu. Vale. Dautkate hor kriston jaia. Hoi da. Ba, ongi izan. Berdin. Eta mila esker. Eguna hona bota. Bai, horregongo gara, jai giroan. Hoi da. Mila esker. Zuri. Agur. Naturak eginak, munduan aurkituta ere, bertze bat zure berdina, ezakit galduko dudan zuganako maite mina. Oi, goxo. Sarritan lotu izan zaitet zarela hemengoa, urtaroro desiratzen duen ez zure ondoa.
oson sugar sendoa, loturetatik iesi zure begietan doa. Belbelo. Bueno, zer moduz dijoa goiza? Ba, freskoa, baina oso giro polita. Oso giro polita. Egia da, giro polita dagoela eta... Bai, oraintxe pixkat gelditua dago, baina gero etorriko da jendea erosteko gogarekin. Segurorin karrozan daude eta gero etorriko dira onuntza, ez? Gero bai, gero badago ordu bat olan atope eta giroa alaitzen da asko, bai. Oye, pues animo, ongi pasa eta atope salmentarekin. Vale, mi esker. Zuri! Agur.